Uda erdia bakarrik jokatu eta 5. finalatu gaurkoa Martinez de Irujok izan den torneo guztietakoak hain justu. Donostian eta Lekeition irabazita 3. lortzeko aukeran da buruz buruko txapelduna. Mejor y más no se puede pedir. Ez dago gehiago eskatzerik, Samateoak irabazita bikain. Sería perfecto, ¿no? Irujo eta Zubieta nagusitasunez heldu dira finalera. 13an utzi zituzten Aimar Oleizola eta Beroitz eta 17an Xala eta Barrilaren tokia hartu zuen Zabaleta. Helburua lortzeko arazo geixiago izan dute aurkariek Victor eta Albisuko geita batean galdu zuten Berasaluze eta Ibai Zabalaren kontra. Gero, Titin eta Merino bigarrenari irabazi egin zieten 22 eta 13. Tenemos favoritos nosotros, ¿no? Pero partidos en la cancha hay que ganarlos. Favorituak gu izango gara, baina partidua kantxan irabazi behar dugu. Guztiok nahi dugu garaikurra, denontzat delako erakargarria. Y el premio es el mismo para todos, ¿no? Finalak sortu du pilotazaleen ikusmina ez da Titin izango, baina Triziokoren faltan bertako gaztea itxura eman duen Victor izango da kantxan. ETBek zuzenean eskainiko dizuen jaialdia 5etan hasita.